Arratsaldeon txoriene, gure ikusentzule guztioi, hemen gauz beste egun baten gure sukaldi politx honetan, eta gainera Zigor eta gorriz etorri jaku, ze gaur piper gorri batzuk enbide etxugu, beraz zu konjuntuan etorri zara, ezta? Oso profesionala. Bai, ni naranja, zu gorriz, eta gaur ingo itxugu piper gorri batzuk aragiz betetakuak. Orduan, nola ingo hau? Bota bertxua. Ba behitu, hasiko gara tipula zatitzen eta sartakin baten gorritzen oliba olio pixka batekin. Behin gorrituta, aragi xeatua gehitxu eta gorritu ingo dugu. 15 minutun ostian, irina eta piperren kontserbako ur koiarakada bat gehitxu ingo, ondo nahaztu eta piperrak kontuz koiara batekin horrekin bete. Guztiak, 3 pipara izan ezik edo. Holan, apurtuta dauzenak, aprobetxago ingo, esnegaiakin irabiatu eta saltza hori gorde. Eta ja bukatzeko laberako erretilu baten, edo guztiinezko kasola baten, piper batiak jarri, saltza gainetik bota, eta 180 gradutara laban 15 minutu. Eta gero bukatzeko tipulinakin zerbitzatu, edo nahi dozun belarrakin. Errexila, edo nahi dozuna. Euskal sukaldaritzako klasiko handi bat. Bai. Piperra beteta. Berdin dago, garagi zingo ditugu, baina zemat errezeta dauden piper beteekin. Bakaia hauz, nik badaukizat, lagun askok, itxen dauela, lagun vegetarian askok, itxen daula, barren gorriz betetakuak. Baita. Eta oso goxuak. Bai, odolostearekin oso goxuak geratzen dira. Edo zer, okurritzen zaizuen, edo zer hor barruan sartu aldala, batzuk egiten dute bexamel antzeko batekin lagunduta, beste batzuk betegarriz bakarrik, hemen egin genituen batzuk, makaia egin gendun pilpilerara, eta makaia hori gero mamurtu apurtu egin gendun dana, eta horrekin bete genituen piperrak, eta ero olako saltzaberre batekin lagunduta, ero pikillos, ero bere pilpil saltzarekin lagunduta, zora garri. Euskal Herriko kroketak, edo, ez? Nahi dugu, eta ero daude finak, onjo eta foarekin ere. Hori ja profesionala da, Eta, gu piper gorriak eta piper gorriak aipatuta ero, klasikoena, betikoa pikillo piperrak izaten dira, ez? Azkenean gure piper... Bai, gure piper ezagunenetako bat izango zen, jendea oinda behioine piperrak erretzen eta enbotatzen eta hor bagizue, urarekin inoiz ez dira busti behar, hori pekatu omen da. Eta, berezitasuna, hor, jenteak usteo gaina pikillo deitzen zaiola, pikantea direlako. Garai batean, egia da nigo horatzen naiz, bat egon batero ateratzen zen pikantea. Normalian pikillo pikerrak ez dira pikanteak. Osoak izaten dira, ez? Eta punta pikillo iruki forma eta punta oso politia dira. Ez da egin aukera izan duzuen inoiz fruta moduan ikustea, latatik aparte, eta oso piper politia. Tamaina ertainekoa dira gaina, ez dira oso handiak izaten, eta gorri daudenean jasotzen dira, eta eroiten dara normalen beti da, azalak kendu, hasiak kendu, eta esan dagoa, hortarako ura inoiz ez dara ebili behar, eta gero, gu gure txian bitat, iten dituguna olako zip plastiko paketeetan olakoetan bildu, eta izosgailuan. Eta oskaiura. Bai, izosgailuan, guk izosgailuan eta urte guztirako badauzkau. Anaiak Iruñan geratzen gara, anaiak lortzen dira, anaia Iruñan bizi da, eta han joten gara, eta, leguna esaten genduna. Txiane konserva egiten diren tomatea ero, han kontu kontari lanok, eta lanian... Momentu politxadia. Eta, lana da, baina pikillo piper batzuk errezeta hontan erabili alditugu. Baina edozein arrain lagungarri moduan, guarnizioakin, txuletakin, nahi gustatzen legatza laban, legatza erreta, eta goinarri moruan, patata jarri biharrian, jartzeozat pipar gorrilla egositxa datozenak. Bai. Holan botekuak, eta horre jartzeotan. Baina botiak askotan da supermerkatutan da irakurtzen baitxuzu, pipar gorri asko Perutik etorten die. Bai, pikillo piperrakin hori da, hor zigilua da. Zigilua gusten duzu, beraien zigilua daukate, eta bestela, atzo Peru gora Peru bera ibili ginen, pikillo piperrekin eta zainzuriekin, asko Txinatik eta Perutik ekartzen dituzte. Eta benetan, nik egin dauka frogaz esatuz askotan, ez da inbesteako naberituko. Bai, nabaritzen da batzuk jan, edo beste batzuk. Eta hemen guak aldea hobeagoak direla. Nik horreztu. Hori beti. Ez dakit beti izango da nero, baina benetan ez nabaritzen da, Bai, bara eskixen inguruan, beti hobeto etxekoak, ez da? Bai, beti.
presisuan be nabaritzen da, baina sabelian be. Orduan, hobe apurtxe bat gehiago gastatzea, eta olako Nafarroako lodosako piper gorri horraik jatia, eta horrek aukeratu ditugu, oingo honetan. Bai. Orduan, batzuk badatoz, ja, haundi dausenak, edo bete-beteta dausenak, honek osuak datosenak, ikuste dituzue, honek aprobetxauko ditugu betetzeko, eta gero badauz batzuk, etorten dienak, behitu, ontsa hau apurtu inbijat, hau aprobetxauko dugu saltxa iteko. Beraz, dan aprobetxatzen dugunez, dana barrura. Oso ondo. Oso ondo. Ontsa hasiko gara, tipula zuritu dut, zatitu dut, lauki txikixetan, eta ontsa gorritzen gabiz. Hau izango da, gure aragixan sofritua, ero. Ontsa aragisa gehituko zau. Bai, eta hemen, esan dugu, guke, ez da, txorienen hainbat aldizin ditugu piperrak, ni hortan, lehen esan dut, batzuk, ohitura handia dago bexamelakin eta iteko betegarria. Nien naiz oso bexamel zalea. Ez? Aukeran, ez. Gaixo, betegarritxa izatea, aragixa, bai, bitu, zuk hemen egingo duzuna da, bere ura botako duzu, bere ura erabiliko duzu. Hor jende asko egiten du, betegarri hau berdina, irina botatzen dio orko jarakada batero bi, gero esnea botatzen dio. Bexamel bat egiten du, izten du pixkat ostutzen, eta ero bete egiten du. Goxua da, bai. Baina niri bete egiten. Baina lodixe gisa, igual. Niri bete egiten dago asko, eta astune iruditzen zait. Eta egia da, merkeago ateratzen da baita. Bai, azkenean ez dut zazua inbeste betegarri bota bihar. Esnea merkeagoa da, irinak egin da, loditzezu. Hori guk katerineko dena, eta guk, bitu, dago odolkiak eta iteko txorixuak eta iteko, embutidora deitzen da, aparatu bat olako handi bat, tutu bat dauka, eta ero belaunak inolan ematen dienzu, eta botatzen du pixkat, ez? Eta guk hori erabiltzen gendu, piperrak bete behar zen itunean, 3.000 lagunentzako, bider lau. Azkenean, askarin biosu. Askar. Geneukan, konometratuta zenbat denboran egiten zen, eta egin behar zen, 800 piper orduan, beste izan zen, eta zen, hartu, bete da. Zenbat esan duzu, 800? 800, ero uste, ez da zenbat edo. Ordu beten? 800 piper ordu betean. Gero, hemen gabizenean be, kronometra useike, haber zenbat itxen dugun 2 minututan, ez da zine, igual 2 edo 3. Etxian, beste erritmo baten, gauz. Txorien eda, hori da. azkenean txorien eda, gure sukaldian kosinatzia moruen, ez? Gaz, etxien moruen, zutani, bixok, hemen talde txikixa, familixa moruen, da jazta. Bueno, piperrak aipatuta, euskera zainbat adiera dauzkagu piperrakin, piperra erabiltzen dana. A ber, bat bihiru? Pipertuta egon naiz. Zer da, hori noizetan da, bate ez, pipertuta? Ospinduta zauzenean, azarrez, hori pipertuta. Hori enaukan entzun da. Bai, guk, esateko, pipertuta o txakurtuta? Txakurtuta da benean bada, azarre, holan, ez da, zeitun salto iken da benean, pipertuta egon. Piper itxia da, pira itxia, ez? Ikastolara eskuetia, edo lanera eskuetia, piper itxia. Piper itxia, ez hori da. Eta nik hemendik 2 aste barrueo, ingo dizu dana zuri. Piperrik ez, duizu dingo, kasu piperrik ez. Ai, mutil. Hori grabauta geratzen da, Hori nerabe, behitu, lehunean aipaztu zitzaigun, nerabea, nik etxean nerabea badauzkat, eta guraso asko da hor daude, eta 13 urtetik gorako seme-alaba dauzkate, eta konturatu dira, seme-alaba horiek ez dietela kasurik egiten. Lasai, ja badaude, zientifikoki demostratu dute segati dan. Abaita segati da. Antza, 13 urtetik aurrera, nerabek beraien gurasoen ahotza ez dute aguantatzen. Ez dute, sartzen zaie hemendik eta hemendik. Hori da, 13 urtetik aurrera. Eta zea dinetara arte da, zenik 32 euskat da, noizian behin be, holan dago, irauten jate filtro hori. Bai, hori gero filtro hori naturalki ikasiten du gizakiak, eta segun nor datorren aldamenean nor dagoen, sartzen da hemendik. Beraz, ointxe aitzaki zientifiko bat daukagu batzetik. Bai. Baina egia da, Hombre, niri hori gertatu zait uda hontan. Bai. Eta gure semeek ez dauzkate 13 urte, 7 eta 4 bakarrik, baina, karo, hilabete eta erdi gurekin bakarrik egon da, nik uste bukatu dutela gure ahotzarekin kokotera, ino. Osea, aita laguna nahi txo, eta, bai, normala da, toki txikian, denbora asko egon da, nahi eta nahi ez.
Zientzian aitzaki hori gustatzen gatze, nik nerabian nintzenean da, esain nerabia, igual gaztia, unibertsitatean da, aukitzen hauen, gurasuekin bizi nintzen, eta logela apur bat desordenauta aukitzen hauen. Eta irakurri nauen, unibertsitateren baten edo Isabela ikerketaren bat Harvarden edo, nik niramai Harvard esaten notzen beti zegoela. Beti Harvard. Garrantzitsu, esaten naz, Harvard. Michiganeko ondo da, Michiganeko unibertsitatea oso interesgarria da. Bai, ez da. Eta orduan esaten notzen, gazte desordenatuak ziela oso kreatiboak. Eta nire amak ez izan hain kreatiba, eta ordena izu logela. Beraz, zientzia beti da, beti aitzaki ona. Ezazu piper egin zure logela jasotzetik. Hori da. Piper, sukaldean piperrautza erabiltzen dugu, pipermina erabiltzen dugu. Orduan, piperra Euskal Herrian asko erabiltzen da, eta pikillo pipertik aparte, Gernikako piperrak, gero Ibarrako piperrak, eta ni oso salea naiz pipermorroa. Nik aukera niretzako pipermorroa holan gorrietatik eta... Ez, pipermorroa da, gorrixak handixa diena, horrek labean erre, zutan erre, azala kendu, eta ero, paratxuri pixka batekin, holan, konpotatzen dituzunean, suave, hori da guarnizio bat, hori entxala. Ogita artean sartuta, entzala bat. Bai, nire entxala da egalusiakin, ez? Lehenko gunien inguinun tomate entxala egalusiakin, ez? Oindala egun pare batzuk. Eta nahi gustatzen jat, piper erretak, holan, morroi piperrak erretak egalusiakin gainien, bai. Zegona. Holan, beste berzino bat. Zegona, guri jatia gustatzen zegula. Orduan, aukeran, Gernikako piperra, Ibarrako piperra, dauko Lodosako piperra, eta piper morroia zeinekin geratzen zara. Bat bakarrik adozu aukeratu. Hasi gara, jazta. Zuen horren maiteo zu gehiago, zure aita ero zure ama? Barkatu aita, baina ama maiteo da askoz badexan. Txabal. Hori grauta geratu da, Patri, mesedez. Hemendiko gehiago urte barru zure aitak hori gogoratu edazeko. Erentzia egiten egin eze, Patri, eta bideoa bialduko izu. Nire aitxamen nire neban aixau da, beraz, ala, bakoitza dauko bere taldia, eta gu emakumea gara. Zura ja rilba bialduko gizu. Bai, nik nire ama geixo maiteot. Nik nire ama geixo maiteot. Parkatu baita. Eta esagotzu, erentzisa dana ze anaixian dago. Ez daukot erentzisa asko ez da jasotzerik, beraz, xauena xauk. Hori da zuk ez dakizuna. Dan iskutu neukingo da, entzun da gero, esango da, jasila, letxe. Honei ez da ez beze bango. Piper kontuekin jarraitu eta bada euskagu aktore famatuak Piper izena dekin, nik hori enekin. Aaron Piper. Aaron Piper, ez da, Aaron Piper ez da? Ez da, Aaron Piper. Zeberaz, gurasuak usteot alemana diela, edo haitxa erolan, eta Piper deitzen da. Piper pronunziatzen da. Bai. Netflixeko... Bai, elitekoa da. Ontxe, abeslarixa da, baina, trap edo lako estiloren bat itxen dau, etzi zuentzun. Etzi zuentzun, ze bestela gorra geratuko zara. Orduan ez da abeslarixa, ze lehenko da behin trapa musika ez da. Hori lehen, garai batean esaten zaben, Rolling Stone ero rock and rolla infernuko musika baldin bada, nok letxe asmatu du reggaetoia eta trapa. Hori ia izan behar da mustroen musika, ez da gizenena. Etzizu jarri talde berdinean trapa eta reggaetoia. Ni reggaetoian oso fananaz. Hemen zuzendaritzak initzeiteri badao, holan, alez, ez da, bale. Eta zigorrek ontsa ez da USB esaten, baina festivalen egon ginen oindala ja aste pare bat, eta han bebai reggaetoia dantza itxen zauen. Zeran ditzen da zure aita? Nera itxa, ez dut esango. Fernando ditzen da. Zuetanik itzeinen bardo zura labaren inguruan, Serioski gainera. Badago beste bat, Embrujadas, goratzen zara telesaia? Bai, goratzen az. Piper zegoen. Baina hori izan pertsonaian izena, esan abizena, izena. Bai, hori bai, esan Piper, esan Piper. Bai, gogoratzen az. Hau, izan da paso palabra, ikusi duzuz nolan, modetzen zak, bai, enaiz zinuen eitxia berba, zuk zelan itxen zen dantza festivalen, ez da? Ni oso profesionala naz, eta ikusten abenan jendeak hori jensabela, eta ni moldatzen naz ingurura. Den gure kideko Tolosako liernik, zabien esaten, bere familiak da lagunek pentsatzen dauela, zigor oso txintxua dela. Ospe hori izan omen dau. Eta ez tozo ondo esagutzen kameratik kanpo, Zelan itxen dagoen dantza...
Patrizia, mezer, platera saldu behar du. Bueno, kipula erregozi zaigu dagoeneko, paso palabra. Eta, aragia gehitu du bertara, gatz pixka botako du, piper beltz pixka ondo etorriko, piper beltza. Piper beltza, bai, ondo etorriko jaku, hau geitxingot. Patrizia Biterri, txorieneko gatza eta piperra. Nahi duzulan, txat. Bai, ekarriko zazu egurrezko 6. Martin Berasategik ez esaten hau 6, ostras, kostaten da, Hiru, lau, bost, 6. Baina niri mina gustatzen gaten ez, 7, 8, 9, 10. Eta gogoratu, nungo badan, 6. Nun esaten da, 6. Gipuzkoa sakonian. Arrasaten bakarrik esatu duzu, 6. Eta oinatin. Txantxikoakin esatu, txantxikoa, jente gatorra. Arrasatekoa ez da. Bai, jokina lasterketa eta arrasaten, ez? Bai, Ideiako eta bost, oin. Kontatuko zuen. Enduroko lasterketa dian, bizikletanan, zigarrolatik atara hango orantzain konta, ziorlatik, bai, ondo. Ziorla, arrasatekoa ziorla esaten dut zau. Hori egun baten Euskal Herriak harri barri jugu hemen txorienera herrien izendapenak bertako egatik. Hau da, Iria Zabelanen bazaude, bertakoek nola ditzen diote? Izal. Zarautzen bazaude, zautzan, bizikletan hartu eta milako buelta egiten da. Eta Durangokuek, hau... Durango hori itzatzita isorreta dago. Jurreta. Eta holako, eta gero daukagu gure kamarali maitagarri Aitor gozutako dela. Goizueta. Ondo. Holako zema dauzkagun, herri bakoitzean beria, pila bat. Laurpena. Neri aukeran ematen basta zuzenik galdetu etzu zuri zein zan zure piper gustokuena. Bai, bota, parkatu, ez dut galdetu, zein da. Habanerua. Frauta daukozu? Hor daukau, txorieneko hortuan badaukau satitxo bat. Hemen... Igual Alexek ekarri gura dau. Txorienen anekdotak... Zuzenian probateko. Anekdotat dauzkagu habaneruakin. Gertatu izan zaigu hemen habaneroa erabili izan dugu. Habaneroa erabili, esku hoiekin gero beste osagai bat ikutu, eta gero osagai hori teorian pikatu ez zuena hain behar, agora sartu eta sua bota. Sua. Hordan, pentsa, zein dar daukaten piperroiek. Iaz, lolikin sartu genituen hor, horrelako 3-4 barietate, piper minak. Piper minak, gaina eske, izena euskera ze honan, piper minak, maite minduta, nerabere garenean min sentitzen dugu. Maite du nuen, zenbat negarreta, zenbat buruko min. Baina ez da sentidu bire, mina sentitzen bozu, ez da maitxasu. Hori da, baina, esatiko bat da. Bai. Eta hemen dator, gure habanero piperra zuentzako bereziki. Igual entxe, zuzenian pro hau, eta gelditxuin bigara, hola naitzakisa moruan jarriko aragisa guzti zinarte agertuko garela, ez? Ontxe aragisak bide dau, 15 minutu gutxi gora bera, ondo gorritzeko, beraz guz egitxuan gatoz, baina lehen hau proba hoen goitxugu. Patrizia, gu badakizu daukagula anekdota bat, pintxopotean gure kuadrian, eskabanero hau da. Pintxopotea, Durango niten danean dau taberna batan, arkarazo dauzkatela, 12 saltza ezberdin. 12, eta beti ematen dituzte egaltxoak. Bale. Batek haundian jartzen du, kontuz, oso pikantea. Nora juten da eskua? Pikantera. Bueno, hartu, bota ondon, gero ekutu holan, hemen, eta hau gorri, bueno, begitxa ez tozun ikutzen bitartean. Ez, eta ero, probatzen. Bueno, proba. Zeba? Piper mezalea zuzara, venga, punta txiki ba. Venga, bakarrik puntita. Zuk asixak, nasiak ez da epikatzen ezer, Patri. Ziur. Bueno, zuen omenez. Ontxe ez gara aurpegixa. Ezingo disimulau. Ez da pikatzen. Honek ez da pikatzen. Arbitro, cambia. Hau, einja daukogu, eta ontxe esan dugun moruan, bexamel edo bexamel antzerako zehoz saltxaren bat ingo, hau loditzeko apurtxo bat. Baina, esne barik. Hori da, orduan izango zen belute bat. Belute, deitzen da? Zenbat ikazaten zuki? Ez ni erabiltzen danean bexamela izango zen, aragi zalda bat, ero barazki zalda bat erabiltzen danean, belute bat izango zen, ero arrai zalda bat. Enak izenik, hain fina nintzela belute bat diken. Beitu, hemen daukogu irina, da joango gare, irina apur bat kosinatzen. Eta segitxuan, erre baino lehen,
gehitxuko zau, hemen aldozu gehitxu salda edo ura, baina guk hemen daukau likidotxo hau, ez? Piper. Piperra berak egartzen da behin ura, ez? Hori da. Orduan, hau jarriko zau, bueno, Vale. hola xein gau. A ber, kamariendako, a ber, hemen diko beto. A ber, apurtxo bat. Lehen ez tozu esan, oi, jauzi Beitu, badakit idea bat izan dut, A ber. Patrizia, Esaidazu. iragazki bat pasatuko izut, beitu, pasau Bai? bota hona dana. Ai, jauzi gorezke. Ez? Takit, otu zaitola momentu batean. Notate profesional zarela. Eta nahi duzu urra proba botako zeo? O zer, zenbat nahi duzu, zenbateko saltzia? Ba, igual bai, ez? Venga, hemen, Bai, nauzi, hori gainean. holan hori, zuku Venga. guztia atateko. A ber, Oso ondo. bueno ba, piperrak aipatu ditugula famatuak eta Bai. marrazki bizidun bat bai, badao, 2016an eta zuten olako Disneyek olako laburmetrai bat, eta zan Piper izeneko txori bat eta hor ere, bueno, ba, Piper izena, Eta, bueno, lehen, gainemen, egon gara, Scottie Pippen, zuk Scottie Pippen ez duzu ezagutu, Ez. hori NBA-ko saskibaloi jokalaria, oso ona. Pentsa zure garaiko lehendakariren bat edo izango zela. Bueno, ba, lehendakari baino diru gehiago irabaziko zaren horrek. Gero, ba, zegoen, Red Hot Chili Pepper. Ya está, sí. Listo? Bukatu, Bai. Eta, gero, hautxe, hemen gainean ipide. Eta piper gehiago ez dakit. Neikoa, Ba, hori txori horrek, hori da laburmetrai bat, Bai. eta Oscar bat irabazi zauen, Bai. da hori YouTubeen ikusi leike. Bai, hori txirlak YouTubeen. harrapatzen ero esan agertzea eta esan. Bai, eta zaukan urari bilurra. Bai. Beraz, berak erabaki bizauen, ba, gozez hil, edo ba, bilurra superatu edo. Bai. Beraz, hor zabilen. Bai, Zu- bihurrik badeko zuzu. Nik, amai, ez dakit, amai, pues, Oina, nik lehenin dako azken adierazpenen ondorioz, gurasuei, gurasuei. gurasuei pixoi. Ez baina nire gurasuei, aitzak, bueno, aitzak ben, hostixa txarra dauka. Baina amak edo aitzak, Patrizia, deitzen bostiolan izena dana, ba, korrikain, horrek, oza, munduaren matuzten bilurrik haundixena hori da. Patrizia izenak. Zebestera, ba, munduzuak, ba, Patri, Pati, Viteli, ez dakizat, baina Patrizia, Horan, zerbait dator. bai. Bai. Oku laguman geneuka txetxo daitzen genuen, eta arek esaten. Jose Ramon, hori entzuten zuenean, ero irakaslea, Ospa. Ero Guardia Zibila. Osa, esate, ostra, martxa hemendik. Holan, arek esaten da, orduen ja, beldurra ematen zion horrek. Beitu. Baina, ni beldurra, bueno, ni errespetua lehen, garai batean ibiltzen ginen, errekan arrainak eta eskuekin narrapatzen eta behin, bai, gertatu zitzaidan, zuge gorri bat atara zitzaidalan, Ui, ama. bai, bibora erderaz, eta ordundik, eta Zuriak ez. esan etorri harrian azpitik ez, baina handik agertu zan bapatean, Bai. eta emosten olako saltu bat emona ben, katu moduen gehan zuaitzean geratuta, geratu nintzen alduta. Ez di oso lagunonak, ez, zubiek. Ez. Pasako estazuko jara bat. Bai. Joango gaia piperrak betetzen. Txikixa, ez? Hobeto, ero handixakin, Patri? Igual handixak, bueno, Bai. bakoitzeko bat, eta ontxe erabakiko. Bai, a ber, segun zeholako agua daukien. Bai, orduan, hartuko dugu piper bat, eta kontuz, joango ga zabaltzen, holan, eskuan jarten, eta igual txikixakin, hobe, joango ga aragisa ona sartzen. Presiño apur batekin joango gara barrura sartzen, eta bukatu ingo ditugu ja, piparrak prest. Vale, eta asmoa da, hauek, gero, saltza egin Hori askar-askar. da, askar, behitu, hola? Gainetik bota, Jarriko eta labera. ditugu. Hori da, batzuk, nire amamak itxen zauena da, Arrautz estatu. bai, arrautzestatu, Ari frijitu, eta gero saltxiakin zerbitzatu. Baina niri gustatzen gatolan harinagoa dalako. Bai. Harinagoa da, eta, baina hori bakoitza bere gustura. Bai, hori lehen garai batean itxesan gehiago gainera, arrautz estatutak gero, bueno, betegarria esataratzea ero, Bai. ez egiten diolako geruza bat gainetik. Eta, bueno, xamurtu ero, pikilloa be kozinatu iten du pixkat, baina gero kontutan izan da, labean izan behar dugula honek, ba hor, 15 minutu ero, ba, bueno, Bai. pikillo hori kozinatuko zaigu labean, Ez da eta nik etxian, be, egia esan, azkarraldera itera eta horrela egiten ditugu, eta, bueno,
bestetara azkenean arrautz estatuta, sartai basikitzen duzu, beste plater bat irinakin, beste bat arrautzakin, horrek zipristina botatzen dituen zipristina guztiekin, zugaldea izten duzu pixka kristo eginda, esan dezagun, askarra eta garbia eta emaitza. Eta gozo goxua. Hori da, emaitza antzekoa geratzen dana, hau izango zen. Orduan, horra aurrean zaudeten ikasle unibertsitario guztiak oin aurten hasi zaretela pixuan hartuta eta hori, hemen daukazu aukera erraz bat, naiz eta zuen amak eta amonak esan, hau gero irineti pasatu eta arrautzan eta ero fregeio eta... Ez da biharrezkoa. Ez da zen. Azkenengo pipertxue dauko hemendia prest, eta ontsa saltxea ingo. Zegorde ditugu, hemen banatu ditugu, piperrak apurtuta zatozenak, ez? Bai. Beti badauz. Eta espajatzue apurtzen, gorde, 3 edo 4 piper, saltxea itxeko. Orduan, saltxea errex ingou, ikusi. Hemen daukou, holan, baitu satitxu dienak, orduan, ez daue balixo betetzeko. Orduan, hemen daukou hau, esne gaiabe bai, botakotzau, apurtxo bat. Esne lurrundua jarri daike, holan harina hau itxeko. Tomate saltza pixka bat, eta honekin, saltza errex-errexa. Errex eta honek ez dauka inungo misteriorik, Eta lehen esan dizuguna, betegarri hau egiteko, kipula gorritu. Gero, lehatza, atzo erosi atzoko zebitxe egiteko, erosi bazen duten lebatza eta sobra daukazuela pixkat, hor gorritu eta lebatza horrekin bete inalduzue. Barazki batzuekin erregozita, onjoak, nahi duzuenakin, eta saltza berdinarekin ondo geratuko loritzaizuk, Zantxe, saltxia, pipar gorrixen gainetik. Gero labian, ez? Eta gero labian, bai. Eta labea ez duzuenok berotu nahi, sartai egin batean jarri saltza hau, bertan jarri zuen piperrak, eta berotu tapa batekin jarrita, 10 minutu hor, txak. Oso. 15 minutu, labara. Zer badauz? Badauz. Ui. Erregabe, A ber, ez dote zebe prometitzen. Zere, usaina. Lehenengo etorri dana da nik ikusi ez, baina usaina ikusgarria. Ui. Eta behitu itxuria. Kuiara batekin, hausekin zerbitzen? Bai, lehenengo mostuko tipulina apurtxo bat. Bai. Holan freskotasuna emateko, berde itxura bat izeteko. Bai. Da fin ingou. Oso, ondo. Da orduan bai, holan utziko gozten, ez dugu nahi zure mingaina erretzia. Bueno, eta gauza batzuk, komeni da, apur bat, honekin ez da, gasua, baina oiasko bat erretzen dugunean, aragi bat, pieza osoa danean da, labean erretzen dugunean, hor komeni da 10 minutu, ustea pausatzen, aluminio paperarekin ero bilduta, eta zuku guztiak eta horre barruan konzentratzeko, eta gaina, temperatura jangarri bat hartzeko. Bai. Hemen, egia esan, egun baten, atarako genuke holan, ez? Ekipo, holan remix bat mingain erretako eta ni badakit batena, gaina, ez da, arrasateko ez da, atxabaletakoa, hau atxabal, sartu zaren hemen... Zein, zedanok ezaguketan gara. Ez dut gaztia da zuretzako oso gaztia da. Ampolla bat eta erre izan, baba barruan, baina erre. Enak izan hori posible esanik be. Bai, goikalean, baina gero honitzen bi egun berandu, zigor, hemen dana erre eta kuston babia, eta ero ez da izan bategun egon zan, puriak eta otzien da jaten. Koitxaua. Bueno, hemen dugu tipulina, da jarriko tzau, holan gainetik uste zuzelako kolore poritxa. Eta jende guztatu dala bakarrik koloria, baina tipulina zaporia ere badauka, eta freskotasuna eta ematen dio gure platere. Gauzak, holan bakarrik itxura zestia egin. Hori bai, plater batean jartzen da dana, jangarri izan berra, Bai, hori nik Masterchefen ikasen dago. Bai? Bai, hori truko ematen daue, eta zuk jarten bozu holan, lora bat edo zur bat, hori janin bida. Bai. Beraz, nik jarten botzut hau, zigor? Janin izan da. Maia plateria, lehen jakin ez da pikatzen, janin gonepe. Baina gu garai batean bai jartzen ziren, apaingarri gizak, belar batzuk esaten zuen, bai, polilla etzen da, baina esan... Bai, eskozu janbier sobran dau. Sobran dau. Orduan, piper gorriak aragiz betetak. Nik dakot koieria, zigorzuk? Turritak sardezkarekin jango du. Betxu, ez haitxe erre.
Pero, Bai, a ber, putz apurtxo bat. baina oso ona. Zer, askotan plater simplienak gozuena dira. Eta hau benetan, erra dago. Eta saltza fin-fina, geratu da. Ez dio berbain best. Oso goxua. Eta orain, beste rezeta bat. Heldu da gure plater txipiaren garaia, eta oraingo ningo du ensalada azkar eta goxo bat. Luzoker eta patata ensalada krematxua. Ondo. Bai, oso iparraldeko ensalada. Egia da, Bai. jute mazate gune ematen Europa de hor, Frantziatik gora eta hor, supermerkatutan, dendetan, honek janaria egin da prestatzen duten tokietan, denetan dago olako ensalada bat, maonesa pila batekin, o bueno, txuri-txuria, patata ikusten dela oinarrian, eta gero osagai ezberdinak. Ba, hau da hoietako bat. Eta egia esan, bueno, ba, misterio gehiegi ez dauka. Nola egiten da nau? Patata batzuk egosita dauzkagu, hauek zurituko ditugu eta laukitan moztu. Luzokerrak zuritu, etengo dituguna da birrindu eta beraien sukua atarako du, 60 gramo. Tipulina, erdia erabiliko du, txiki-txiki moztu eta dana nahasi. Gero luzokerrak ospinetan, txiki-txiki moztu, nahasi. Ziapea, txiki-txiki moztu, nahasi. Berakatza, txikitu, nahasi. Eta hemen daukat gero, perrexila pixka baita. Hori dena patatekin nahasi, maonesa bat ingo du, kasu honetan laktonesa bat, esnea erabiliko dugula. Eta gero, ziape pixkatekin da dana ondo bildu, eta ez dauka zer gehiago. Eta barrura. Noski, beti. Zalantza bat daukat. Zalantza, botan. Eta ez da errezetan inguruan. Gidoian inguruan da. Zer hemen jartzen du? Gidoian hasieran jartzen dau. Ez dut txiste txarrik egin nahi, baina gaur piperrekin eta luzokerrekin kozinatutuko dugu. Luzokerrak bai, baina piperrak sexuala di edo. Eta luzokerrak, luzea eta okerra. Ez dakit, baina piperren inguruan nik enak isen, sin mas. Hor botatzo datua. Juleren kontua, edutzi Bai. oso gaztea da, Julen gaztea da, utzi oso, holako kontua. Orduan ontxe, luzokerrak da neri bideo, Bai, nik neri zuk jarri eman ostatu duzuna, lana. patata horiek egosita daude. Bai. Indituan azalda guzti, gatzarekin, ordu erdi, plo egosten, atera, eta beraie bakarrik ostutzen utzi ditut. Horiek, zuritu, eta holan, patatas bravas, olako eta pixkat, Bai. olako tamainako, ahoan, mokauan sartzeko moduko tamainan moztu. Karratu haundixak. Bai, hori da, bai, ahoan sartzeko modukoak. Oso ondixia bestiezetan izan behar. Ez. Eta kasu hondan nik luzokerra etxean erabiltzen duanean ensaladan, ero udan, Bai. egiten dudana mandolinarekin, ero labanakin fin moztu, baina etxean azala behaten diot. Nik fin Bai. moztu da azala erabiltzen dut. Kasu hontan ez, hemen nahi dut bakarrik bere zukua, luzokerren zaporia nahi diot ematea ensalada honi. Zaporia bakarrik. Bai, izango duna gero ospinetako hauek, eta horiek hauan sartzen ditugunean bizi-bizi nabarituko ditu hor kras, olako azido puntua eta bere testura eta hori. Baina bestea, freskoa bakarrik erabiliko dugu, hoxe, zukuan. Bai. Eta luzokerra bada beste gauza, hemen askotan aipatzen dugula, ero maite duzu, ero ezin duzu ikusi. Nik maitxe dut, baina ikasi naben maitxatzen, ja, oindala 6-7 urte, ez pentsau. Eta nahi guztetan jat, maionesiakin, ez daukot oitxuria jateko, baina jogurrakin asko, udaldian. Bai, Itxedolan tzatziki ensalada tzatziki bai. antzeko bat, Bai. Greziako errezeta mundiala. Antzerakua, Bai. baina saltxa izan biharrian, itxen dut, holan laukitan moztu, gero jogurra da menda apur batekin, limoiakin, da olixuaz, eta olako ensalada simplia, baina udarako oso goxua. Ingo udan olako bersinoren bat. Bai, nik beti jente guztiari esaten dio, ni luzokarra jaten dudanean, begiak itxita badauzkat, Bai. burura etortzen zait fruta bat. Meloia. Bai, gitzen. Ni meloia. Ni Bai. meloian, Meloia usaiaben esan dira. meloia hartzen dio, bauka, ez da meloian, Bai. puntu bat hartzen dio, nik. Nire neba andonik egin zuztan behin proba bat, eta zuztan begixak itxi, Bai? da jarri zuztan holan luzoker zatitxo bat, azukra apur batekin, eta zuztan jan, eta esan zuztan, hori, meloia da? Hanik, hombre, ez da, luzokerra azukriakin. Baina, bai, izen leike holan zehose antzerakoa. Ulertzen dotzun dut nizo izen. Zata apur bat atarako, azkar. Da. Ena esatzen atzamarra, Ja. Nik, eno esaten, olako gailuekin eta... Pentsatzen, egia esan, oh!
Sukaldean niko astopotroa gara sukaldariok. Eta astakeria handiak egiten ditugu. Eta ikusi ditu. Egunero sukaldean, istripuren babe gertauleik da, ez da esebe pasaten. Ze etxian pasaten da, sukalde profesionaletan pasaten da, eta txorinen be, noixian behin. Noixian behin oso gutxitan, baina pasaten da. Lehen aipatu du zeri beldurra, nik aipatu dizut errekan kontu hori. Bai. Bai, zeri diodan beldurra eta desente oin, eta errespeto handia. Zeri. Nik urdaiazpiko pilo bat eta moztu dut jatetxetan, moztu dut pilo bat karpatxioa, Bai. Urdaiazpiko mostekoekin. Bai, mandolinakin da. Beste, bai. Urdaiazpikoa mosteko horrekin. Bai. Zuatza uartean, zautzen dozuan, udalekutan tokatu zaizu gotea, ez? Ez, baina nebak anitzen daulen sukaldari moduan. Betxo, Zure postuan egon zena. Ni egon izenan nagusi moduan, eta txoixua mosten nahola, atzamar lodi hau, beste hau baino motzagoa da. Eta salti potolo bat dilistetara juntzan txoixoak inbatera. Eta ordundik... Baina goxua zeuzen? Bai, azkenian txerrikia zan dana, eta bai, goxua, oso goxua. Dana, erraza. Zorion duzotzuen egun horretan. Jo, gaur iniz baino hobeto geratu jatzu, Ez. Baina, ordutik, eta itit, olako, otzikara pentsatzeak egun hartan bakarrik, emate dit olako otzikara pixka bat, baina, bueno, sustua izan zen. Gero horri esker Bilboko jaietara joan alizan izan, lana tokatzen zitzaida, baina txamarra neukan, mikrofono, eta entrevista guten izan, mundu guztia egiten, kaixo, ze moduz Bilboko jaietan da. Guk jokua da nahi atatzen. Bai, ez da. Eta etxian itxen bozue errezeta hau, kontuan izan biozue, hotzan katia ze oso garrantzitsua da, denboraldi bero baten gabiz, ez? Bai. Eta biharrezkoa da, hotzan katia ez haustia. Orduan, maionesia etxian itxen bozue, ondo, baina erositza izeten bada, beti oskailuan gorde. Bestela bakteria pila bat, bai, danakin, bueno, janari freskuakin, orokorrian danakin, ez da? Hor kontutan izan behar da, ez, erosketak egiten juten bagara, bai, gustora geratuko ginean, igual lagun batekin trago bat hartzen ero, baina zuk erosi baduzu arrai freskoa, erosi duzu gero, ez dakit, aragia, oza, gauza freskoak, hoiek segituan lehen bailen, hotzean sartu behar ditu. Gustora geratuko ginen kontu kontari lagunakin kapuan, baina ez da momentua. Ez da behar. Ez da. Orduan, hoiekin kontu zibili behar da, eta katerineko enpresa handietan da, horri garrantzi handi ematen zaio, eta gauzak azkar ostutzeari ere bai. Sukalde batean, zerbait egiten dugunean, hori ez fermentatzeko, ero ez izorratzeko, garrantzitsua da, lehen ostutzea. Ze azkenean hor, somorroak 100 gradutara hile egin dira, ero batzuk bizirik geratu dira, baina hor, 30-etik 50 bitartean oso gustora daude, eta azten dira pila bat. Eta orduan lortu behar dugu 5 jaistea, aldan azkarren. Oso ondo. Eski gainera, batez be, udan gertatzen diolako kutsadurak, ez? Beraz, uste dut, 60 udan gertatzen dela. Beraz, udan batez be, ze berua daue ambientien, Euskadin ez beti, baina, noixien behin berua badauko be, eta beruekin, olako gauza gertatzen dira. Beraz... Patre, jendeak egiten dago, ensalada jarruza bat. Maonesa pera egiten da betxera, gero ondartzara juten da. Eske, ai. Pele hori, eta gero, eta gutxi gertatzen dira, Xomorruak dantzan da behiz. Dantzan? Hor da bakelarre bat, agurtu itxe zaitxu eta dana. Gurozu zehose geisha bitia edo? Ez, Patatia, holan gustatzen gatzu? Bai, perfektoa. Zaten dana. Bai, ez da, arrazoi. Nikoin izango dana, luzokerrak, tipulina hor dauka, txiki, hemen, osai guzti hauek, eta ero ingo dugu, laktonesa bat. Laktonesa ezautzen ez duzuenentzako, azkenean da, mahonesa bat egitea, arrautzarik gabe. Eta gaur egun, eskola, katerineko enpresetan daulan, gehienetan esnea erabiltzen da, batzutan arrautza hautza beha erabiltzen da, baina ikusi da, ia seguruagoa dela esnearekin egitea, eta gaur egun eskoletan, daulako tokietan, ikastoletan, ero katerineko enpresetan, derrigorrezkoa da, gehiago erabiltzen da esnea, seguruagoa dalako gehien bat. Prozedura berdina izango zen. Hemen, esnea, arrautza bat izango zen beste kasuan, ekilore olioa. Kasu honetan beti mesedez aldala ekilore olioa erabili. Oliba olioarekin mahonesak oso astuna geratzen dira. Zapore fuertiagoa daukazta. Fuertiagoa. Gatza, eta ero, nik azido moduan limoia, ero ospiñaz. Hor, nahi duzuena bakotzak. Sartu beti, eman indarra. Baitu zelako gauza simplia dan mahonesia etxeko itxia, eta nikin hauen azkenengo aldiz ekainean, nire lagunek eta nik hartu gauen olako etxe rural bat, alokatu gauen astebururako, da inauen mahonesia etxekua.
eta danok harritxuta zerrexa zan. Jendea beldurra dio, beti moztu ingo da. Beldurra eta pentsatzen zen askoz be komplikagoa zela. 32 urteko 10 neska gazte, eta inobezek ezakixen maionezia itxen. Orduan, pentsatzen jat, geroz eta jende gehiago erosi itxen dago, ez? Gaur egun etxean nokiten da, maionesa oso jende gutxik iten da. Oso jende gutxik. Baina azkenean, taldian basauz eta kantidadia erabili bihar badozu merezi dau etxean itxia, ez? Zer, azkenean, askok joten dugu, ultraprozesatutara eta holan, baina zenbat igodan presixua supermerkatutan. Azkenean, kristoneko inflazioa egonda, ez? Beraz, etxean itxen bau. Guk etxean, egia esan, ez dugu izaten, gutxitan erabiltzen duela, eta erabiltzen dugunean, magia, Sigor Potter. Hori ez tozu esan guztu, Urrengo lagunei, zein imarratzezu. Bale, hau, listo daukago. Bai. Kanpora. Eta hemen da, osagai guztizak, bai, nazte, bota bertara, bai. Eta gero, gatza eta piperbeltza botako diot, perrexila be bai, perrexila bildur gabe. Bai. Hortze, ziapea, koiaraka. Ziapea ze mota gustatzen gatzu zuri? Dillongoa naiz. Dillongoa? Bai, dillongoa gustatzen zain niri. Eta erabiltzen dute, ziapea egia esan, hamburguesak eta holan ero jaten ditudanean eta holako gauzetan gustatzen zait. Botanten dio beti. Bai. Ni berakatza gustatzen zait, bakizu, berakatz atal txikitu bat, hau botako diogu. Eta maonesarekin nasi, saladia rusa bat, ez da. Azkenean, oinarrian bakarria dauka patata eta maonez antzekoak. Beste dena ezberdina da. Hau izango zen. Azkenean, osagai berdinekin eleke, 1000 errezeta. 1000 gauza, 1000 gauza. Eta bain, koiara bat hartu dugu. Errutinatik ataratzeko ondo dau. Eta, txake. Dena, ondo nasi. Hau da luxua, Etxian jatekua. Txake. Gaur lastana, patata ensala daukagu txorien etxean, afaltzeko. Piperbeltz pixka. Orduan, auki dugu plater bero bat, hau gero freskotasuna emateko platerai, hau aldozue jan lehengoaz. Lehengo platera, moduan? Bai, guarnizio moduan, edo lehengo platera entxalada, eta bigarren platera piperbetiak. Menu politxa, azkenean jasangarrixa, etxean indako produktuekin, eta ez tozue, hori ez, ultraprozesatuei jo bihar, ze ez dau faltarik. Ez dau faltarik, etxean. Eta zenba gauza dauden etxean eiteko oso erraza diena, baina egia esan, oso komodoa poto bat ireki bakarrik eta ura jatia. Baina hemen txorienen ezagutzera ematen dotzuegu errezeta pila gure webunian baditxuzue, eta zalantzarik izan ezkero, txoriene abildua eitb.eusera idatzi, da han egon gara Sigor eta Bixok, zuei zalantzak argitzen. Patri, segundu bat mesedez. Eta, plater ilun batean, hementxe. Politxo lan kontrastia itxeko, txurixa, beltza. Molde bat jarriko dugu. Zer bat gustatzen gakon Sigorrei moldiak, Ni bakin ondo zen da. Bai. Oin jastira erabiltzen nahi beste, baina sasoi batean gu, sukaldari ginean, batena moldetan, 10.000 molde gen euskan. Bai, ikustak. Nik, zema da horiet hemen, 2 aste edo lan, eta ez dut sekula molderik erabili ondiokan. Igual joanguna sartzen. Gu klasiko. Bai. Horrela, eta oin aneta pixka bat, eta listo. Hemen daukazue. Gure patata eta luzoker entzalada krematxua. Azkarra, goxua, baziloia. Bai. Koiara bat, ero sarderezkarekin zekin? Ni sardezka. Venga, eman. Eta oraingoan ere patata ze ondo mozeta epatu. Jo, baiet. Ez que patata barik... Oso na. Nire magoniosa zalia, baina... Hau? Eta luzokerra nabaritzen da, baina ez da gehiagera. Ez, oso ona, oso fino. Gobendagarrixa. Bonekin lagunok, gaurko bi errezeta prestatu ditugu, eguna pasada, arratzalde una pasa, eta bihar... Geixau. Xubat.